gurasoen partetik mila, mila, mila esker bihotzez. Justiziari buruz hitz egiten ari gara eta gure kasuan hain zuzen, hain justu, hori da faltan somatzen duguna. Errugabetasunaren presuntzioa, askatasunaren eskubidea, justiziaren proportzionaltasuna, epailearen naturalaren eskubidea, defentsarako eskubideak, a la ciudadanía navarra, a que salga a la calle, a que el 14 de abril esta plaza se quede chiqui, que llenemos esta plaza y que convirtamos el día 14 de abril en la ciudad de la justicia, Iruña izango da justiziaren hiria. Justizia nahi dugu, balsasukoak aske, gurea ez da terrorismo. Vamos a llenar esta plaza y vamos a ganar. Mila esker.